Kaixo, ongi etorriak gure folklorearen zero saiora. Gure folklorea elkarrizketak, analisiak eta bestelako edukiak edukiko dituen saioa da. Baina zer da gure folklorea? Gure folklorea da arrantzalez jantzitako otakuak izatea. Korrika iristean, Minecraften representatzea eta herritik pasatzen denean, Twitchen IRL bat egitea. Edo jai batzordean herriko festetan kuadrilin arteko falgaitxapelketa egitea proposatzea. Gure folklorea da ilgoro pila gozaltzen aurreko gaueko Euskobizion traula komentatzea. Gure folklorea da gustatzen zaizkigun gauzetan, gure hizkuntzez badago presente elkartu eta guge euskara sortzen hastea. Gure folklorea ez dute leku edo ohitura jakin batzuk definitzen, hizkuntzak baizik. Gure folklorea da gustatzen zaiguna izan animea, regetoia, sumoa, bideojokoak edo kaizeko karnabala euskarara eramatea. Orduan, gaurko saioak hiru elkarrizketa izango ditu oinarri eta lehengoan Irunberrin egin nahi den Dereduko Institutuaren inguruan arituko gara. Ea ba zer kontatzen duten. Bueno, hemen daukagu Amaia, hitz egiteko Pirinioan gertatzen den gauza batez, nahi duzu zure burua aurkeztu? Bueno, ni Amaia naiz, Otsagabiakoa eta bueno, Pirineotako ba biztanlea eta emakumea. Eta ba momentu honetan ba bi seme-alaben ama. Nafar Pirinioan zein da euskara ikasi nahi dutenen egoera? Ba, esan dezakegu momentu honetan bertan euskaraz ikasi nahi duen edozeinek ba 0 urtetatik, ba, lehenengo ziklotik 16 urte bitartean euskaraz egiten alduela ba, bertako eskola guztietan. 16 urteak arte, ba, DBH laugarren maila arte. Eta beraz, gero ikasketak jarraitu alizateko Iruñara joan beharra daukate? Hori da. Euskaraz jarraitu nahi izan ez gero? Bai, bueno, hori da gertatzen dena, ez? Baiara hauetan, 16 urte betetzen dituztenean, DBH laugarren maila bukatuta, ba, ikasketa jarraitzeko, bai batxilergoa dela edo ziklo bat egin nahi badute, ba, Iruñera edo beste toki batetara joan behar izatea. Bai, badakigu hori, Sangotza badela instituto bat erdarakoa, baina bueno, hemengo ikasleri guztia gehiengoa Iruñera doa, beste batzuk agian hori beste ziklo edo batzuk egitera, ba beste ba Irunberrira adibidez edo urrunago. Noiztik ematen da egoera hau Iruñera joan behar izatearena eta guzti hori? Ba, nik esango nuke betitik, ez, eman dela. 80. hamarkadaren bukaeran hor lege hezkuntza lege aldaketarekin DBH sartu zen. Orduan DBH laugarren maila arte 16 urteak arte luzatu zen eskola hauetan ikasteko aukera. Ez lehenago bueno, 14 urtekin joaten ziren ba gazteak Iruñara, Irunberrira esan bezala edo ba askotan ba internatuak edo bueno, pues holako toki edo bueno, edo pisuetara, baino 14 urtetan joat behar ziren. Orduan esan dezakegu ba betitik eman den arazo bat dela edo baina bueno, pues gaur egun berriro bueno, jarri da mai gainean, ez? Ba 16 urteetan ere hala ere ba goiz iruditzen zaigolako etxetik ateratzeko ba adina edo. Zer suposatzen die egoera honek ikaslei eta familiei, izan pertsonalki, ekonomikoki, ikasketa aldetik? Bai, bueno, ba, esaten duzun bezala, eragina arlo askotan ematen da, ez? Alde batetik, ba, bueno, ba, gazte hauek, 16 urtetan, ba, behartzen ditugu edo, ba, bueno, igual, beraiei adin horretan dagokien ba, ardura batzuk, edo ez dagozkien ardura batzuk hartzera, ez? 16 urtetan zuke aurretik duzuna da ikasketak, ba berdin zait batxilergoa, beste ziklo mota bat. Eta bueno, pues nahiko lan da horren ardura eta ikasketen ardura ongi jarraitzea eta pues horri gehitzen zaio etxetik atera behar izatea eta horrek dakartzen, pues bueno, pues zerrenda guztiarekin, ez? Ba zure denboraren antolamendua, etxe bat edo bueno, ba, erosketak, elikadura, diruaren kontrola, garraioa, ez, mugitu beharra, eta, bueno, pues, alde hortatik, ba, gazte hauei gehitzen zaie, ba, beste gazte batzuei gehitzen ez zaien zama hori edo.
Bestetik, ba, familiari ba, erabat eragiten die. Alde batetik, pues, emozionalki, ez, ba, zer suposatzen duen seme edo alaba bat, 16 urtetan, ba, Iruñara joan behar izatea, pisu batetara, residentzia batetara, edo, ba, beste, edo familiko beste norbaiten etxera, ez? Eta, ba, zer esanik ez, ba, ekonomikoki. Ez, ba, pentsa alokairuak nola dauden gaur egun, nola garestitu den bizitza, eta ba, pentsa familitako batzuk ba, ez seme alaba bat, baizik eta bi edo hiru izaten aldituztela. Orduan, ba, bueno, ba, hor gehitzen da, ba, bai alokairua esaten duen bezala, ba, elikadura, garraioak, ez? Orduan, pues, bueno, da beste Iruñako beste familia batekin alderatuta, ba, ba, hori, esfortzu ekonomikoa handia. Zuri konkretuki tokatu zitzaizun egoera hau. Zure bizipenean nola bizi izan zenun, ze zailtasun sentitu zenitun? Bai. Nola ikusi zenun zure bizitza kondizionatua? Bai, nik 16 urtekin atera nintzen, aurretik nire aizpa 3 urte lehenago joana zen, eta esan dezak edo igual hori bidea pixka bat erraztu zidala, ez? Ez zen niretzat hain arrotza, berarentzat esango nuke gogorragoa izan zela. Lehenengoak ziren, batxilergoa egitera joaten zirenak Iruñara, eta berarentzat pues, nahiko aldaketa bortitza izan zen. Niretzat agian hori pixka terrasago, igual, nekielako, beran zegoelako ere, baino, ba, batean da hori, etxetik atera beharra, eta ba, zure denbora ongi antolatu, etxeko lanak ongi egin, asteko torduetaz arduratu, eta erosketa guztiek ez arduratu, nire kasuan pisu batetan 5 lagun ginen, orduan pues horrek sortzen dizun, ba, bueno, pues, ardura eta heldutasun maila eskatzen du, ez? Orduan ba bueno, pues, alde batetik hori eta bestetik ba betiko lagunetatik ere pixkat urruntzea, ez? Hemen Otsagabian 5 lagun ginen gelan eta batean pasatzen zara ba instituto batetara, bueno, pues, jende desente gehiago elkartzen den gela batetan eta ba hemengo gertutasuna eta pertsonaltasun hori ba bihurtzen da pixka bat, ez ba gela handi batetan ba hori galtzen da. Orduan ba bueno, ba aparte familiatik banatzen zarela eta ba gero hor emozionalki eta pues bada aldaketa handia. Mugitu beharrak gainea, osea, kontutan hartuta, agian ikusten duten ezakitelako, pues, despopulazio egoera bat ematen ari dela Pirinioan, mugitu beharrak Pirinioan lan eta bizitzea dela pues, denbora desente araman reivindikazio bat, nola zaildu, osea, nola eragiten dio horri? Alegia. Bai, ba, esaten nuena, ez? 16 urtetan aterra behar izate hori, ba, batean da, ba, zure herri txiki horretatik, kasu batzuetan, agian herri txiki hauetan, ba, gazte bat, bi gazte daude, ez? Eta horiek joan behar izatea, ba, jo, ba, batean sortzen du, ba, herrian utxune handia. Ez? Azkenean da, denok hemen ezaguna gara, hori, kaleetan aurra gazteak ikustea, kriston bizitasuna ematen die Pirinetako herriei, eta, ba, bueno, pues, ba, batean iristen da momentu, atera behar duzuna, eta, ba, bueno, ba, badira bi urte, ba, batxilergoa ikasten baduzu, adibidez bi urte, gero etortzen da unibertsitatea, edo goi mailako beste ziklo bat, eta urte horiek luzatu egiten dira. Orduan, bada etena handi bat, urte askotako etena, non, ba, gazte hauek desagertzen diren herritik, ez, aste burutan, bai, bueltatzen dire, baino ba nire ustez, pues bueno, sortzen du ez pixka bat lotura hori etetea. Herriari edo dituzun lotura hori ba etetea. Batzutan gerta daiteke, ba bueno, pues urte batzu pasa ta bueltatzea, baino ba honek erresten du ere, ba bueno, ba bizi modua laguntasunak eraikitzea beste toki batean, ez? Gaztetasunaren urte hoiek dira, garrantzitsuak dira ba norberaren nortasunean, batez ere sozialki, ez? Laguntasun guztiak zein darra duten adin horretan, orduan non egiten dituzun laguntasun horiek ere, ba, gero zure aisia eta ba, etorkizuneko planak antolatzerakoan garrantzia dauka. Ez, orduan, ba, modu batez ere, ba, herri hauetatik lotura haustea ba, suposatzen du ere.
Claro, eta lehen esaten zenun gainera, osea, movida honekin, Iruñera joan beharrarekin, familia batzun autua dela, bertan etxea hartzea, orduan horrelako gauzek oraindikan eta gehiago, ez? Bai. Zatitzen dute edo, bueno. Bai, esaten nuena, ez? Ekonomikoki kriston esfortzua da, eta familia batzuk ikusten duten irteera, edo, bueno, bada bertan pisu bat erostea, ze alokairuak badakigu nola dauden, residentziak ere oso garestiak dira, eta batzutan, bosun, aukera dutenek, etxea erosten dute lehenagoan, eta ia bertan ba, gazteak ara joaten dira. Etxea baduzu, ikasketak ama dituzu, ba, batzutan etorkizuna ere bertan errotzen duzu, ez? Eta, pues, kasu batzutan ez da gertatuko, baino askotan bai gertatuko dela, ba, zure bizitza eta zure lanpostua edo, pues, bueno, pues, hartara lotuta bideratzea. Eta, orain arteari ginen, gehien bat, Iruñara juteak dakartzan ondorioekin, baina dago, bueno, eskaera bat, ez? Irunberrin institutua egitekoa. Ze onura ekarriko lizkioke honek Pirinioari? Osea, ze onura ekarriko lizkioke Pirinioari institutua eukitzea Irunberrin? Bai, ba, bueno, olako eskara nik uste hori, aspalditik egon da, buelta asko mantzaizkio, eta, bueno, ba, igual kokapenari ere buelta asko mantzaizkio, ez? Non egon beharko luke, olako instituto bat, horre familia bat zuentzat adibidez hori, ez? Urruntasunaren gaia ba garrantzitsua da. Adibidez, ba Zaraitzu batetik edo Garralda aizko batetik Zangotzara joateak ez du igual zentzu askorik, ba iaia Iruñera joatea bezain luzea delako bide hori, ez? Eta egunero jartzea gure gazteak ere joan da etorri batean olako, bueno, pues bidaia eginaraztea ba ere igual ez da egokiena. Orduan, ba, bueno, azken bi urte hauetan ikusteia Irunberriko institutoak hartu duela indar handiena eta ba, bertan egitea institutoa izango zen ba, Pirineoetako gazteri guztia ba, izangotza Irunberriagoitz eta ba, erronkari Zaraitzuta Eskoa Baiarako gazte guztiak bertan elkartzea, ez? Eta behintzat aukera ematea ba, herri hauetan bizi zen jarraitu nahi duten hoiei ba, etxean geratu alizatea beste bi urte gehiagoz. Claro, eta honek lagunduko luke baita ere, Pirinioko herri edo eskualde ezberdinen arteko harremana sendotzen, ezta? Bai, hori da, nik adibidez, ba, hemen di joan ginenean, Eunate egokitzen zitzaigun, esko, ba, instituto bezala, eta bertara, ba, bai, agoitzekoak etortzen ziren, ez, eta beraiekin, ba, harremana izan genuen. Baino aldiz, ba, erronkariko edo eskuako ikasleakin ez dugu inolako, ez genuen inolako harremanik izan. Honek zer suposatuko luke, ba, nahiz eta gutxi izan, ba, baiaretatik joaten diren gazte horiek denak elkartzea ba, Irunberrin, ba, bai izangotza, bai agoitz, bai Irunberri bertako ikasleekin, eta Pirineo guztiko ikasle hauekin orduan, jo, horrek Pirineo mailan ere indarra handi izan dezake, ba, jo, gazteriak, elkarre ezagutzeko, bertan ba, sarea osatzeko, berdintzait ba, gazteen arteko mugimenduak, musika talde bat, edo ez, behintzat gaur egun ikusten dugu hain beharrezkoa Pirineoa bizitzeko ba, mugimendu hori behar duela, eta honek ere sor dezake, ez, ba, aurrera begira, ba, bueno, ba, elkarren arteko harreman horiek erreztu dezakete hemen geratzea, aizia hemen antolatzea, eta joan behar izatea, ez, ba, hiriburura, edo horren bila. Zein da, eskaera honen, osea, eskaera honen momentu honetako egoera zein da? Bai, ba, nik dakitala orain, bueno, Pirineoetako mailan komisio ezberdinak daude, eskuntza komisiotik baloratu da, ba, bueno, eskuntza departamentuak eskatzen zuen, hau aurrera egin alizateko, ba, bintzat, herri handi hauen, ba, bai Agoitz, bai Zangotza, eta bai Irunberriko familien gehiengo bat, ez, edo portzentai altu bat ados egotea. Eta galdegitegi horiek pasa dira, eta emaitzak oso onak izan omen dira. Orduan, ba, pixka bat hori, ez, ba, lehenengo abia puntu hori gaindituta, ba, ea orain, ba, hori, lortzen den, pixkanaka, ba, hori, martxan jartzea, ez da erreza, eta ere, ba, ziurtatu gartzen, ba,
gure gazteek nahi duten ikasketa hoe burutu ahal izatea, ez? Aukera guztiak izatea. Berdin du ze espezialitate edo ze batxilergo egin nahi duzun, ba bermatzea, ez, eskubide berdinak direla. Claro, gainera, egiten bada ondo eginago, baina atzeratzen den urte bakoitza da aukera galdu bat, ez da generazio bat jun behar duna, mugitu behar dana Iruñara eta pues deserrotu daitekena, ez? Nola itzoteko. Bai. Bai, ja behin hau aurrera ateratzen dela ikustean edo ba pentsatzen dut ba familia hoiek, ez, ba gertu dutenak egoera hau, ba jo, ba nahiko dutela aliketa azkarren jartzea, ze hori da. Azkenean ikuste duzunean zure semea dela, ba aurrengo urtean edo hemendik bi urtetara joan berri dela, ba bueno, ba erlojo atzera doa, ez, eta polita izango litzateke ba gazte hauek aukera izatea, ja ba aliketa azkarren ba bere ikasketak bertan egiteko. Ba pixka bat argi gelditu da erantzuna, baina eskaera hau minoritarioa da edo eskualdeko jende talde zabal batek bultzatzen du, nola? Bai, nik uste gaur egun ez dakizkit datu hola zehatzak, baina bai, nik uste azkeneko urteetan Pirineoarekin lanketa polita egin dela eta ikusten ari dela ba bertan gertatzen ari dena, despopulazioaren egoera ba nahiko larria dela. Eta baita ere egonda mugimenduan ikuste ba ez dakit jendea berriro ikusi du ba posible dela, ez? Ba posible dela Pirineoan bizitzea, posible dela bertan lan egitea eta ba duintasunez edo eta rotasunez, ez, hori bizi da momentu honetan bai arauetan. Orduan nikuzte ba familiek ere alde horretatik ba aldaketa bat egonda edo esango nuke ba gehiengoak beintzat aukeraren alde, ez, badagola. Osea, beti egongo da baten bat nahiago duela eta nik uste dut ere horri beti egon bar dela, ez, aukera nahi duzula familia batek nahi badu eta ikasle batek nahi badu Iruñara joan edo nahi duen tokira joan, ba noski aukera irekia egon bar du. Baina esango nuke baietz. Ba ja inguru hauetan gehiengo batek nahi duela ba hori, aukera hori beintza zabaltzea. Claro, izan ere arazo ez da norbaitek Iruñera joan nahi izatea, baizik eta Iruñera joan behar izatea, ez da? Hori da, hori da. Bai, orain momentu untaraino ba, behartuta egon gara, ez? Eta, bueno, pues horrek suposatzen duen ba, pixu, zama guztiarekin, ez? Bueno, pertsonak guztiak ez dira berdinak, gazte guztiak ez dute berdin bizi, ez? Eta, bueno, pues azkenean behartuta zaude olako egoera bat, Iruñako batek adibidez bizitzen ez duen egoera bat jasatera ba behartua, ez? Orduan ba bueno, ba hori berdintasun hori eskatzen dugu ere Pirineoko biztanleek. Galderak bukatu zaizkit, zerbait gehiago daukazu gehitzeko? Bueno, ba agian emakumea eta ama naizen aldetik ba bai aipatuko nuke ba nola ja nahiko gogorra, ez, izaten da herri hauetan lana aurkitzea, lana bizitzea, eta ba, egoera honekin ere ba, gertatzen den beste fenomeno bat edo da amak izaten direla, ba, bere seme alabekin batzutan joan behar izaten direnak ba, Iruñara, ez, kasu honetan, ba, laguntzera, bai, ozein, heldutasun maila nahikoa ez dela ikusten delako edo aipatzen nuenagatik, ez? Azkenean ikasle hauek ikastera doaz eta ikasketez gain ba askotan beste lan asko egin behar dituzte. Orduan batzutan amak beraiekin joan behar izan dira, ba beren bizitza edo beraien bizi familia, bizi proiektua ba pixkat utziz, ez? Eta bueno, ba Pirineoko emakumeen alde edo pues hori ere aipatuko nuke. Ez beti hor daude amak eta pues, gure garaian ere pues, hor ibiltzen ziren, ez, ba, laguntzen erabaki batzuk hartu behar direnean edo janariko kontu, ba, bueno, pues, egunerokotasuneko gauza asko egin behar dira, orduan bueno, pues, hor amek dute paper oso garrantzitsua berriro ere.
Gaur, onintzen irakurtzen, ez, onintzen ikusten gauza bat, eta esaten zuten hori familia asko zatitzen ziala, ez? Eta bat juten zala, emakumea gehienetan, eta bat gelitzen zala eskualdean, ez? Eta nola horrek zekartzan arazo guztiak, ez? Ekin daitezkenak oso modu... Bai, bai, bai. Hori da, pertsona guztiak ez gara berdinak, aur guzti, nerabe guztiak ez dira berdinak, eta, bueno, bakoitza baloratzen du, ez? Eta, bueno, modu honetan, ba, saihestuko genuke hori da. Ose, 16 urtetan ikusten bada heldutasun hori edo oraindik, ba, familiaren beharra dagola eta babes hori hor dagola, ba, behintzat bi urte gehiago izateak asko lagunduko luke, nire ustez, ez? Ez da berdina 16 urtetan hartzea erabaki batzuk, edo 18 urtetan dago daukagun heldutasuna, ja. Bale, ba, eskerrik asko... ba hori, Irunberriko Institutuaren edo Irunberriko Institutua izango denaren inguruan hitz egitera etortzagatik, Amaia? Ba, eskerrik asko zuri. Eta hori, zorte hon, datorkizuenean. Kusiko dugu, a ber, nola doa zen, hausak. Hale, bi eskereneko. Zuei. Entzunatzen duten hau, interesgarri irutu zait horlako gauzez hitz egitea, askotan ez dugulako ezagutzen Euskal Herri barruan gertatzen dian egoera ezberdinak. Eta bueno, utzitzak ez komentarioak komentarioen kutxan, eta topa ezak ez duen bidea usuelto baitare bai YouTube-en eta baita Instagramen ere. Urrengo elkarrizketa txapela aplikazioaren ingurukoa da. Txapela aplikazioa bertsolaritzaren inguruko jolas bada. Zeinean txapelketetan, asmatu behar dan saio bakoitzean ze bertsulari arituko dan oberen ariketa jakin batean. Me bueno, beraiek azalduko dute hobeto, noski. Txapelako jendea elkarrizketatuko dugu, kasu honetan Beñat. Kaixo Beñat, zer moduz? Kaixo, ondo. Kontatu pixka bat ezagutzen ez dunarentzako, zer da txapela? Bai, ba, txapela da azkenean, bertso saioa, bueno, bertso txapelketak kasu honetan bizitzeko beste era bat, ezta? Ja saioa disfrutatzeaz aparte, ba, ikusteko ea nork dakien gehien edo txapelketan parte hartzen duten bertsolariei buruz. Pizkat oinarritu gara tropela webgunean, hori segurazki ezagutzen duzue, baina buelta bat eman diogu kontzeptuari. Aukeratu beharrean soilik nork irabaziko duen edo nork lortuko dituen puntu gehien, gure asmoa da bertsolari guztiak aukeratu behar izatea, ba nola baitere ezagutza hori edatzeko asmoz edo, eta inor kanpoan ez usteko asmoz, eta orduan egin behar duzu zure saioa. Orduan, ariketa bakoitzean bertsolari bat aukeratu beharko duzu, errepikatu gabe eta saiatu bartzara, ba, zure lagunek baino puntu gehiago lortzen, eta lortzen dituzu bertsolari horrek ariketa bakoitzean lortzen dituen puntuak. Orduan, ez du balio, bueno, ez du balio beti berdina aukeratzea ariketa guztietan, ba, denei buruz informatu bartzara edo, bueno, edo informatu gabe egin hautaketa, baina bai, pizka bat murgindu bartzara saioan bertan erabakitzeko zein izango den zure hautaketa. Buruzburukoan ezik, ez da? Buruzburukoan bi aukeratu behar dira. Hori da, bai, finaletan buruzburuko egoten da, eta hor bai, bueno, eta saio bakoitzean ere irabazle bat aukeratu behar da, eta hori bada nork irabaziko duen, ariketa aparte, eta puntu extra batzuk ematen ditu, eta buruzburukoa dagoenean ere, ba, aukeratu behar dituzu buruzburukora helduko direla uste duzun biak, eta gero aparte nork irabaziko. Barkatu, buruzburukoa esan dut, baina bakarkakoa neon pentsatzen, bakarkako saio handia, bi bai, claro, saio guztietu. Sei bertsulari badaude eta bost ariketa, ba, azkenean ariketaren bat errepikatu behar da bertsulari guztiak aukeratzeko, eta hor normalean bakarkakoa da errepikatzen duguna. Ikusi dut orain, asizeatela jartzen analisiak bezala edo ez? Ze, ni naiz, bueno, oldeskulez, baina txapelan aspalditik parte hartzen nago, eta batzutan egia da oso aboleo egiten ditula bazeudelako saio batzuk, ba, sentitzen dute, baina bazeuden saio batzuk ez nula inorrez ezagutzen edo oso jende gutxi ezagutzen nula.
Eta orduan bastante interesgarria da hori, ez? Analisiaren kontu hori, ba baita ere ez duk esan dezun hori ezagutza zabaltzeko eta pues jendeak ezagutzeko ba bertsulari berriak, ez? Bai, gainera, jaso dugun mezuetako bat izan da sorte kontua dela. Eta jende asko esaten du eske txapela sorte kontua da. Baina gero, zenbakia eta begirazten bagara, hiru txapelketa jokatu dira orain arte eta bitan txapeldun berdina izan du. Osea, erabiltzaile berdinak irabazi ditu hirutik bi. Eta Nafarroako txapelketan ere, finalerdi guztietan erabiltzaile berdinak irabazi zuen. Orduan, badirudi zer badagoela sorteaz aparte, bestela oso horrela izango litzateke izen berdinak, erabiltzaile berdinak errepikatzea garaipena, eta orduan analizia hauen bidez, ari gara saiatzen, gero batek daki, igual azelen alduko da, eta analizietan ipini dugun guztia pikutara joango da, hori ere gertatu daiteke. Azkenean, saio bi antzekoak izan aldira edo guzti ez berdinak. Baina, bueno, saiatu gara pizka bat, datuekin, datuak emoten, gero jendeak nahi badu erabiltzeko datu horiek hautaketa egiterakoan, edo ez. Eta, bueno, hori da, horrekin jarraitzeko asmoa daukago, eta gero ere, bai, agian astelenean birpasatuko ditugu analiziak eta emaitzak, ea zer ikusirik egon zen, edo guztiz kale egin dugun. Gainera, egon naiz lehen begiratzen, bueno, egon naiz, asteko egiten datozen astebukarako nere zeak, nere apostoak esan behar nua, aposto esatea. Baina bai, hori, egon naiz egiten eta bide batez aprobetsatu dut ikusteko sailkapena eta guzti hori, eta konturatu naiz, dagoela tarte oso handia, oso, oza, daude postu batzuk, eta gero dago tarte, oza, puntu tarte oso handia, oza, hor, nik uste dela zuk esan dezuna pixka bat lehen, ez? dakitenak eta abolio, osea dakitenak eta abolio egiten dutenen arteko, osea hori, ez? Azkenean bueno. Dakien jendea edo bertsozaio askotara joten den jendea edo oso gertutik jarraitzen duen jendeak beti daukala ezagutza askoz zehatzagoa jendearen, ba hori, jendeari errez egiten zaizkion edo oberen ematen zaizkion modalitateen inguruan eta guzti hori, ez? Bai, izan daiteke baita ere sailkapen orokorrari buruz ari bazara. Oraingoz mantenduko dugu sailkapen orokorra Arabako txapelketa bukatu arte, ba eskualdetako lau txapelketa hauek bukatu arte, Gipuzkoakoa arinago izan zenez ezin izan da sartu fase honetan, eta gero berriro utzean utziko dugu ja Euskal Herriko txapelketan usteko, txapelketa nagusian zerotik hasteko, baina zainuna da sailkapen orokorraren arazoa edo dela lehenengo saioan, silabako lehenengo saioan, makeakoan, ez genituen hainbeste erabiltzaile euki oraindik. Orduan, badago jendea, egun horretatik ja, parte hartzen da bilena, eta horrek ere abantaia ematen die sailkapen orokorari begira, ze puntu gehiago dituzte, saio gehiagotan parte hartu dutelako. Claro, claro. Gogoratu naiz, sailkapenaz eta ari ginela, gogoratu naiz, badaudela taldetxoak, ez? Bertxo eskolak deiturikoak txapelan. Eta bai. Bertan lagun taldeak, bueno, denetariko taldeak elkartu daitezkela, ez? Hori bastante interesgarria da, bereziki ezakit pike sentsazio hori edo azkenean hori da gaurko, ez, jode, gaurko itzez, nola kristo daitzen da? Egunean behin, barkatu. Egunean behinekin pasatu da nantzako zerbait, ez? Kuadriliaka juntatzen ziala eta horrek eragiten zula jendeak atentzio gehiago jartzea eta orduan pues, sortzen zela elkarrizketa bat horren inguruan, ez? Eta pixka bat horrelako zerbait sustatzeko da, edo... Hori, bere ez dugu bez lehia larregi sustatu nahi eta orduan autaketak eta hori pribatuak dira, baina zuk aukera daukazu, alako bertso eskola bat sortzeko, ez da izan behar benetako bertso eskola, zuk esan duzun lez, lagun talde bat edo izan daiteke, eta bertako parte diren kidei, hoiei bai, erakusten diezu zein autakera egin duzun, eta beraiek ere, oza, eta zuk ere beraienak ikusi aldituzu. Zan nahi duenak pribatuki jolastu, eta ez erakutsi zein aukeratzen duen, ba, agian ezagutzen ditelako bertsolariak eta ez duelako genior mindu nahi, aukera hori dauka, baina baita ere, lagunekin ipini nahi duenak eta bizkat bazileo hori eukiz, eta bazenan aukeratu duzu hau hemen edo hori hor, edo begira nire autaketa hobea izan da,
ba, ere aukera hori dauka, baina ja zuk aukeratutako lagun artean. Orain esan duzula hori gogoratzen naiz, behin nik bertsulari gutxirekin daukatarremana, eta baino baten batekin bai, eta tokatu zait noiz bait pertsona horietakoren bat bozkatu behar izatea, eta super gogorra eten zitzean ez irabazle jartzen, eta orduan irabazle jartzen nun. bueno, berdin zian, hor galtzen, azkenean jolas bada, baino hori ezakit, bihotza. Horregatik irabazin dizun azkenean orduan. Zer, hasi zinen nire aurretik, baina... Gainbera gertatu zen, eh? Azken txapelketan izan zen, azken biak izan zian, zen Nafarroakoa eta besteren bat izan zen, baina gainbera. Nire baina egin zen nuen oso ondo uste dut, eta gero besteetan ja... Bizkaia agian, eta nik Bizkaian agian elitearen ezagutza daukat, elitetik kanpo gutxi. Vale. Eta hori, neukan kuriosia jakiteko, osea, bakit irakurri izan detena, baina zein da zuen valorazioa edo orain arteko martxakoa? Bai, bueno, agian espero genuen erabiltzaile pizka bat gehiago eukitzea, 300-400 inguruan ibili gara, ez dago gaizki bez, baina, bueno, lehenengo pausu bezala ondo dago, eta espero dugu pizka bat gehiago gaztea urte honetan, Arabako txapelketarekin eta gero datorren txapelketa nagusiarekin. Jaso ditu komentarioak direla eta basaiatu gara gauzak pizka bat erresten, adibidez izen ematea erreztu dugu, ze badirudi jendea arazoak eukitzen Sevillara horrekin, eta baita ere, orain adibidez zure hautaketa elkarbanatu dezakezu, behin puntuak jaso eta gero, aurretik, bueno, elkarbanatu dezakezu zuki da zabaldu, baina berez aurretik ez dugu eman aukera hori, ez kopiatzeko inok, baina ondoren ja esan alduzu, dago egongo da botoi bat, jarratzakatu, orain Warlek daukana bezala, zabaltzeko jarraian, eta zabalduko duzu zure puntuak eta zin izan den, adibidez, horrek ere komunitate pizka bat sortzeko edo, eta gero adibidez hori, autaketen aldetik, bera sistema ez dugu aldatu, baina analizia hauek egiten hasi gara, ere gauza da pizka bat erresteko asmoz, eta igual komunitatea pizka bat sortzeko edo. Errez egin zaizue jendearen gana iristea, nola, esan nahi dut, erabiltzailez aparte, errex egin zaizue jendearen gana iristea, jendeak adierazi du, osea, sartu da zuen rolioan, nola junda hori. Adibidez, egin zen ituzten kolaborazio batzuk uste berriarekin izan daiteke? Bai, berria gure babeslea da, hasieratik, osea, uste dut, lehenengo saiotik ez bada, bigarren saiotik, beraiekin iziren gurekin harremanetan eta oso ondo tratatu gaituzte, eta gainera sariak ematen dituzte fase bakoitzeko txapeldunaren txako, eta nahiko sari onak, aurten adibidez, Arabako bertsolari txapelketan, fase bakoitzeko txapeldunari bizkar zorro bat eta bizera bat emango diote, gainera honek esan nahi du, fase bakoitzekoa denez, orain lehenengo asteburunetako saioetan parte desartu harren, final erdietan azten bazara ere aukera duzula irabazteko. Eta gero ja, txapelketako txapeldun orokorrari txapel bat ematen diote baita ere. Eta bueno, polita da azkenean bertsolari ez garen ontzako, txapel bat irabazteko aukera beti da gauza polita. Kuriosia moduan, zuen jolasak edo daukan kontu bat, ez da, txapelketak adijoala, eta noizan behin, de repente, txapelketa oasia da. Txapelketa desertu da dago. Osa, oasia baino desertu da. Bueno, desertu da. Eta hori nola eramaten dezue, pentsatu dituz, osa, saiatzen zate zeo zer egiten, pentsatu dezue zerbait egiten, pixkat interesa mantentze aldera, edo zen bestela, irutzen zaita agian, kostatuko dala, kriston desertua eta gero berriz jendea martxan sartzea, lortzea? Bai,
Hor bi arazo daude zentzu horretan. Ez da bakarrik txapelketen arteko desertu hori, baizik eta txapelketan bertan ere batzutan fase batetik bestera pasatu aldira azte batzuk txapel saiorik gabe eta gainera, adibidez, aurreko txapelketetan fase bat irekitzen zen momentuan, fase horretako saio guztiak irekitzen genituen guk ere, eta orduan egin altzen duen hautaketa, adibidez, asteburu honetakoa egin gaur, eta ja hemendik eta hilabete erdira ezinen zertan berriro sartu behar txapelan. Hori adibidez aldatu egin dugu, eta orain astero irekiko dugu, aste horretako saioa, horrela behartuko zaituztegu pizka bat, astero interes hori mantentzera edo sartzera eta begiratzera bebaia zenbat puntu atera dituzuen edo pentsat hautaketa egin nahi baduzue berriro sartu beharko zarete. Eta gero bai ibili gara ideia desberdinak bilatzen, osuk esan duzun fase horretan zehar interesa mantentzeko, baina orain indik ez ditugu aplikatu ze ibili gara, bueno, garatzen ibili gara eta programatzen eta bar, orduan, Arabakoren aurretik ez du ezer egin publikoki, asmoa da, Arabakotik eta Euskal Herrikora bai egitea argitaratzea gauza batzuk, bidean zehar, ba, bintzat, interes pizkan mantentzeko txapelketan, egia zen uste dugu txapelketan nagusia justo dela langitzien eskatuko diguna interesa mantentzeko, ze horretan denok gara bertxasale txapelketan nagusia datorrenean, baina bueno, zeo zer argitaratuko dugu eta bai ikusiko dugu, jendeak interesa daukan, eta hola badaba mantenduko dugu gero txapelketan nagusia eta gero ere. Oso interesgarria hori. Konturatu naiz, esan dezunaz, nik normalean egiten ditun saio guztiak egun berdinean, eta gero sartzen nintzen, sailkapenen pikatu bat naiz batzutan, bereziki ondo joanean asunta, eta sartzen nintzen begiratzera, baino apostuak normalean eginda neuzkan. Eta bai, konturatu naiz, sartzerakoan, muga edo zegoela, osea, jarritu zuela saio batzuk berri sartu behar. Eta interesgarria da hori. Bai, eski konturatu ginen ere, adibidez, egon zirela erabiltzaile asko lehenengo faseko hautaketak egin zituztela, eta gero bigarren fasean ez zituztela hautaketak egin, eta esan ziguten, haietako batzuk, jakinarazpena heldu arren, pentsatu zutela ja, eginda zeukatela hautaketa hori, eta orduan ez zirela sartu, ze jakinarazpenak heltzen direnez, azte bururo, ba, orduan esan zuten, ez hori egin daukiko dut, eta ez ziren sartu, eta orduan, ja bigarren fasean, edo berandu iritsi ziren bigarren fasera, edo ez zuten, edo zuzenean ja paso egin zuten bigarren fasean parte hartzeaz. Eta orduan, hori ekiditzeko ere, ba, pentsatu dugu, holan derrigorrez sartu bortzaren ez azte bururo, ba, azte bururo edo asteroz egiteko, ba, agian jende gitxiagori gertatuko zaiola hori. Bueno, eta arduan, orain, nahi dunak txapelan parte hartu, hori, Arabako txapelketa dago, ezta? Noiz dira Arabako txapelketako urrengo saioak? Bai, izango dira justu asteburu honetan, maiatzak 7 eta 8, bietan 5:30 eta lehenengo izango da Durantzin, eta bigarrena Zigoitian. Eta gero ja urrengo asteburuan, ara maioan egongo da saioa. Eta aparte hartzeko, ez dakit esan dugun, baina da, txapela.eus webunean sartu, edo bestera Androiderako aplikazioa txapela daukau. Txapela biperekin. Ah, bai, egia da, bai. Txapela biperekin. Bai, arrazia. Eta noiz da muga parte hartzeko, porque lehengo saioak segituan dira, noiz amaitzen da epea, apuntatzeko? Bai, parte hartu daiteke, saioa hasi arte. Bueno, saioa azteko ipinita dagoen ordura arte. Segero normalean pizka bat berandu azten dira, baina ja horren beste zapuratu. Zalarun batean 5:30, egon eukibar duzue eginda Durantziko hautaketa. Eta igandean 5:30 Zigoitiako hautaketa eginda egon barra. Bale, ba eskerrik asko etortzatik, eta animatzen dugu jende guztia, hau ikusten duen jende guztia behintzat, parte hartzen txapelan, eta sortu zuen bertso eskolak baitare, eta hori. Zer daitezera 1000 Twitch bertso eskolan. Hori da. Exito gutxe dukizune, joe. Bueno, bagaude dago dugu ez. Bertxo eskolek, por cierto, daukate pasaitz, ezta? Bertxo eskolak dia...
Bai, azkenean da gauza pribatu bat, orduan bakarrik da laguna sartzeko, ez da edonor sartzeko leku bat. Vale, ba hori. Espero et interesgarri iruditu izana eta hori, animatu parte hartzera. Agur. Agur. Elkarrizketan esan bezala, 3000 tweets bertso eskola dago edo bueno, bertso eskola, mini ligaska, nahi duzuen bezala ditu. Eta bertan parte hartu nahiko bazenute, idatzi ba gure folklorearen sare sozialetara edo nire pertsonaletara eta pasatuko dizuet pasaitza. Ezagutzen zenuten txapela, ze iruditu zaizue proiektua? Parte hartzen zenuten, idatzi iruzkinetan, zuen, hori, feedbacka, ea ze kontatzen dezuen. Azken elkarrizketaren ordura iritsi gea, elkarrizketa hau, edo, bueno, txoko hau, hobeto esan da, izango da, finkoa izango da bakarra, bale? Aldatuko da formaz, baino beti mantendukoa. Eta, bueno, txoko honen helburua edo tarte honen helburua izango da, euskarazko eduki sortzailea ezagutzera ematea. Orduan, hemenikan pasatzen jungo dira, ba, euskarazko eduki sorkuntzan dabiltzan hainbat pertsona, hainbat plataforma ezberdinetan. Twitchetik hasiko gea, bueno, besteak beste nire gertuko egiten zaitelako, eta orduan, pues, errexena egin zait, ba, jendearekin hitz egiterako orduan. Eta hasiko gea, ate 2403 streamerarekin, baraino indarra dana, eta kontatuko izkigu ba, gauza asko, besteak beste, anekdota kuriosoren bat baita. Niri pertsonalki asko gustatzen zaitena, konturatuko zaten bezala. Bueno, eta hori da, espero interesgarri iruditu zena orain artekoa, eta ea ze iruditzen zaizuen elkarrizketa. Bueno, gure folklorean egin nahi duten beste gauzetako bat, da euskal sortzaileak edo euskal eduki sortzaileak ezagutzera ematea, ez? Eta orduan, gaur gonbidatu daukagu Ate. Kaixo, Ate. Kaixo. Ezagutzen ez zaitunarentzako nola aurkeztuko zinateke? Ba, ez dakit. Osea, eske orokorrean beti esaten dut edo galdetu izan dutenean paiesa bat bezala. Horrela. Ez, benetan. Dibertitzea gustatzen zaion pertsona bat normala bere etxetik eta ezakit, ezer berezirik egia esan. Zu azken denboran Twitchen ibilizea, ez da? Twitchen ibiltzen zea. Ba. Nola iritsi zinen Twitcha? Ba, gauza da, ezagunak ditudan, ba, youtuber handiak edo hasi nintzen ikusten, jo, ba, desagertzen hasi zirela eta ni, aber. Eta Twitch entzuten eta Twitch eta esan nuen, jo, ba, irekiko dut, ikusiko dut zer den hau. Eta jo, ba, gustatu zitzaidan ematen zuen aukera ze ezen YouTube bezala ba irekitzea eta zuzenean jartzea. Osea, momentu horretan ezen berdina. Azkenean jenderekin hitz egiteko aukera daukazu Twitchen. Ez? Interakzio hori edo eta pasada bat iruditu zitzaidan egia esan. Eta horregatik hasi nintzen. Eta alako batean, iritsi zinen euskal komunitatera, okerrez banago zu Euskal Herrian ez egonda? Edo nola izan zen hori? Bai. Ba, Arkakuso, nire, bueno, herri berdinekoa gara, Baraina indarrak, hor, Barainen beti esan behar. Eta, joe, Instagramen hasi nintzen ikusten egiten zituela zuzenekoak Twitchen. Eta idatzen sartu nintzen eta esan nion, ba, ni hemen ari naiz ere zuzenekoak egiten. Eta orduan, ja, kanpo, hasi ginen izketan eta ba, komunitateari buruz hitz egin zen torrela, eta ni Andorran egonda. Karo, hori da gauza. Baina ez streamer handia izateagatik, eh? Hori ere... Streamer handia bazeala.
Baino, ez modu berdinean, ez modu berdinean. Hori. Eta horrela izan zen. Pixka bat jendeak ezagutu zaitzen, ezagutzen ez zaitunaren zako, zen motatako gauzak egiten dituzu? Ze bideo jokutara jolasten duzu? Ze aurki ezakete zure kanalean? Normalean ez. Beti bideo jokuetan aritzen ez. Txikitatik gustatu zaidan gauza da, eta hor nabil. Normalean jolasten dut PlayStationetik, baina pentsatuta daukat ere ordenagailutik egitea, ze azkenean aukera gehiago dago. Hori argi dago. Baina, bueno, momentuz PlayStationetik nabil, ze azkenean txikitatik gehien erabilizan dudan gauza da eta bideojokuak ta hitz egitea. Esan duzu beti bideojokutan zabiltzela? Baina duela gutxi ikusi zaitugu oso beste gauza ezberdin batean. Zertan ibilizea orain dela, ez dakitzen baden bora pasatu da, orain dela oso gutxi zertan ibilizea? Zer, zuzeneko hori korrikarena? Bai, klar. Bai, gonbidatu, bale, bai, Arkakusok, esan aukera eman zidan, berarekin korrikaren amaiera programazio berezi bat egitea, eta aukera polita iruditu zitzaidan, zazkenean PlayStationen ez dut ez dak kamara erabiltzen. Ta jendeak, hor zegoen ez, bale, hor ate dabil, baina ez dakigun hor den. Ta aukera hori eman zidan, super gustora ibili ginen, eta super ondo pasa genuen egia esan. Pila gustatu zitzaidan. Ze ondo, poste naiz. Bueno, eta jake parte zean, zer esango zenioke jendeari dala euskal komunitatearen onena? Nola animatuko zenuke jendea euskal komunitatean parte hartzera, edukia sortzen jartzera? Azkenean ikuste ez diogula euskarari aukera hori ematen, batzutan badirudi interneten ez dagoela aukera hori, ez? Baina badago, gainera, komunitate oso polita daukago, osea, jendea super jatorra da, gutxi batzuk gara momentuz, baina eske super gustora benetan, eta laguntzen gaituzte jokuekin, ze gainera da, sartzen da jendea, hori gustatzen zaio ulertzen, eta gainera hori etorri dira bilatzen, hau da, bai, ikusi da dezaket, ez dakit nor, joku hau jolasten, baina ez euskaraz. Eta hori nik uste da azkenean, hor polita dena, ez? Aukera hori edukitzea, nahi gustoko duzun zerbait ikustea, zure hizkuntzan azkenean, ez? Eta niretzat hori da, ez dakit, politena. Zuri gustatzen zaizu baitare hitz egitea. Jendeak zure streametan bideojokoak topatuko ditu, baina nolako giroa daukazue? Ze eske benetan, o sea, eske oso nada, sei claro. Ni hasten hizketan eta badakizu, jartzen zara jolasten, eta igual hasi eran, ezaizkizu agertzen zen bat daude hor justo ikusten. Baina beti badago baten batek. Orduan, igual bat batean kriston, ez dakit, hankasartze bat egiten duzu, eta badaukazu hor bat. Ulertzen. Baina modu oso sano batean, ez dakit. Osea, bar egiteko modukoa ulertzen. Orduan daukagu pike hori adibidez, badago batek norbait deitzen dena, toksika deitzen hauena. Ez dut munduan pertsonak toksikoagorik ezagutu, ze DLC-ekin aserratzen naiz. Ta esaten dut beti, ezin zaitu dalako bakatu bestenaz. Ulertzen, orduan? giro hori, osea, beti da horrela txantxa moduan eta ondo pasatzearen giroa ezakit. Nere ustez, behintzat. Eske nere ustez
Twitchen askotan bereziki kanpotik jendeak ikusten du zuzeneko bat. Eta ikusten ditu komentarioak. Baina nere ustez gauza guaiena eta jendea gehien erakartzen duna da komunitatea sortzea. Sortzen dian harremanak denboran zehar streametan egonda, ez, konpartitzen streamak, eta ezakit, ba, bizipen ezberdinak partekatzen denboran zehar, ez? Bai. Eta hori gustatzen zait, pila bat dago pertsona bat, esaten zula, eta sentitu nintzen oso identifikatua, ni ezakit, zu sentitzen zean identifikatu horrekin, baino, hasi zela streamak egiten ez zeukalako zeinekin egona eta zalako modu bat munduarekin komunikatzeko. Ta irutzen zait bizi izan dugun azken urte hauetan bizi izan dugun movida guztiarekin izan dela jende askoren munduarekin konexioa mantentzeko modu bat, ez? Bai, ni adibidez justo ba, pandemia edo momentu txar hori pasa eta gero, justo hasi nintzen eta nik uste horregatik izan zela ere. Osea, zenbat hilabete egon ginen inorrekin hitz egin dezakezu Skype, Discord, berdin zait, baina ez da berdina azkenean. Jende berria topatzea, ezagutzea, ez dakit. Osea, A2. Total A2. Nago horrekin. Zuk baituzu, jendeak ezagutzeko, baituzu, bueno, anekdota edo gauza kuriosoak, ez? Batek bereziki dauka, bueno, daukazu afizio bat, ez? Daukazu anekdota bat. Badakizula zeintzuk dian afizio eta anekdota, así que kontatu itzakezu. Bai. Bueno, nere afizioa panderoa da. 12 urtetatik daramat panderoa ukitzen eta 34 urte dauzkat. Orduan ja eta irakaslea izan nintzen ikastola batean 3 urtetatik 12 urte bitarteko aurrei klaseak ematen torrela. Super ondo pasanuan, benetan. Ze gainera nik asmatzen dituen abestiak. Osea, horitzen naiz momentu horretan, jarri zelan modan, nosa. Ah, bai. Ba, atera nuen panderoarekin, beraie joa alizateko. Osea, horrelako gauzak, pasada bat dira. Eta, bueno, bestea. Jama. Ikusten abidez, nire txatean gero esaten jate, aber, zer gertatu zaizu gaur. Eske denetari gertatzen zait. Ba, euskara aukera sartu nintzela, ikastolan, superposik. Ta, nik ez nuen nahi, baina nire lagunek esaten zidaten, baietz, joe, ondo abesten duzula, ta. Bueno, ba, kastina egin genuen. Ta, nik uste bi froga zirela, osea, nola, bi kastin moduko bat abestiarena, eta hautatuta bazinen, pasatzen zinen, ba, grabaketa hor dantza eta horrela, bale? Horrelako zerbait. Eta lehendabiziko kastina, ba, froga, bastu nun, eta eman zidaten, hori eginota gero, ezin zenuen abesti hautatu. Eta eman zidaten, Bonnie Tylerren asko gaude, naturaren, bueno, ja, ez zitzaidan abestia gustatzen. Ez zitzaidan, osea, nire ondokari eman zioten, ez dakit zein emendikaten, ez dakit, osea, zerbait esateko, bale, imaginatu. Momentu horretan oso, ez dakit, modan zegoen abesti bat, taneri Bonnie Tylerren asko gaude naturaren benetan. Bueno, grabatu genuen, gainera, ematen ziguten zinta bat, guztiek, osea, nire abestia, 4 pertsona gehiago egiten abesten zuten. Eta bati ematen zioten, eta bestea grabatu, zintan. Bale? Bueno, imaginatu grabazioa. Bakoitzak bere etxean, hor,
papertxoa, ez dakit horitzen zarete, baina papertxoak jartzen igual beste baten gainean grabatu alizateko, eta, bueno, vale. Ikasten dugu, eta joten gara, ba, kastinera. Eta apatean tokatzen zait, jartzen naiz horrela, kameran torre eta esan nuen. Hasten da musikatani, agur, banoa. Eta joan nintzen. Esa, nik uste neburuak ez zuela. A ber, ate, hau, benetan, igual beste momentu baten, baina ez da zuretzat. Eta alde egin nuen. Ondo hago, ondo hago. Gauzei, ez esaten ikasi, behar da. Ba, dago programa bat, ete baten, deitzen dala, ez da posible, dala, basikamente, arxiboa, osea, jartzituzte bideo zerrak, eta jendeak eskatzen du, atera naiz, osea, atera nintzen ETV, nezakitze programatan, jarri ezakezuen ere bideoa, torlako gauzak, osea, benetan ere ametxea ikustea bideo hori. A ber, nik espero dut, ez dakit, bueno, esken ikuste ez niela denborarik eman grabatzeko. Ze, lehen da bizikoan ez ziguten grabatzen. Osea, ba, zeuden hiru pertsona mai baten aurrea, dugu abesten, nahi genuen abestia, eta bigarrenengoan, bai, ematen ziguten zinta, letra, eta ikasten genuen, eta ja, kamara baten aurrean, ba, egin behar genuen. Ta nik uste, amabi edo amaik aurtekin ikusi nuela eta zan nuela. Eskiz nuen ez zer esan. Osa, horitzen naiz, atera nintzela eta nire lagunek. Zer moduz, eta ezin nuen hitz egin. Osa, ez nien esan ezer. Nik uste ez dakitela zer egin nuen, eh? Jo, hori da Euskal Interneten momentuetako bat, eh? Joder, txori bat. zure gauzak ikusi nahi ditun jendea nora sartu behar da? No aurki zaitzakete? Ba, Twitchen, baina nere izena da ATATHE 24.03. Eske, karo, benetako izena atenea da eta hartuta dago. Oso hartuta dago. Orduan, ba, zenbaki itxoekin. Edo bestenaz Twitterren izen berdinarekin, eta hor abisatzen dut normalean ere zuzenekoetaz, eta nahi duten moduan. Behintzat hor pixka bat ikusteko. Ba hori. Nere ideia orain da igual YouTubera igotzea Twitcheko, ze azkenean joe hor gelditzen da ere. Ideia bat da, bastante guai dagona. Nik ez duten egiten, porque ez naiz konstantea, baina oso guai dago seriak ikustea. Osea, jokuak pasatzen ditun jendeak, nik ez ditut inoiz pasatzen jokuak. Jokuak claro. Pasatzen ditun jendeak, juten balin bada, kapituloka igotzen, hori oso claro. Guai gelitzen da gero ikusteko. Ez ki hori da gauza, adibidez, orain egon naiz Horizon berriarekin amaitu gindu dala, gauzak falta zizkit eta horrekin, bueno, orain sekretutxoak erakusten nabil horrela, baina pasatu da daukat, eta zenbakiekin jarri eta ulertzen, lehen da bizikoa bigarrena, baina ez dira dena gordetzen tuitzen, osea, denbora batean ja galtzen dira. Orduan, ba, igual igotzea YouTubera, eske, azkenean ikuste denboraren aldetik handela, bestenaz, igoko nituzkera zerik gabe. Bai. Egia da, agian gure komunitatean hori asko notatuko da, horre guztiak lana ekartzen du. Eta lana da, zuk egin behar duzun lan bat, gaina zure zaletasuna denean. Esa esan nahi, aparte daukazunean bai. Lana TM. Karo, eta, hasi nintzenean esnekien euskal komunitatea zegoenik, orduan gazteleraz egiten nuen, eta batzuk badauzkat igotak nik uste simsetara jolasten ordenagailutik. Ez naiz askoro itzen, edo espirora jolasten. Eta bai badaudela batzuk euskaraz, baina beste batzuk gazteleraz. Eklaro, hasi eran esnekien
Eta, bueno, esan zidatenean, dudarik gabe, euskaraz hasi nintzen egiten zuzenean, ta listo. Orduan, ba, baina bai, bai, eske azkenean hori lan bat da, eta depende nola egiten duzun lan edo, ez daukazu bai. Denbora, ez dakit. Vale, bueno, ba, orain, ez bazen duten ez dagutzen, orain gehiago ezagutzen duzu, ate? Eta pasatu bere streametik, eta bere Twitterretik, eta esaiozu ekaixo. Eta zen, tontakeri bada, baino asko eskertzen den gauza bada. Interakzio txikiena ere, bakit asko kostatzen dela, eta bereziki gure abezelako komunitate batean ikusle kantitatea oso bajua dena, ez dago agian txatean interakzio asko, baino egoten danean, eskertzen, iruditzen zait eskertzen da, nik eskertzen dut eta ustet hori bai. Orokorra dela. Bai, gainera hori, igual bapatean lau daude, eta horrik irraka eta beraien artean, eta zurekin, eta azkenean, jo, esaten duzu ze gustora, egona izen gaur, jolasten ez, hitz egiten nuen bitartean, ze azkenean, horren zuten ari den jendea dago. Eta hori, oso ona da. Eta oso polita. Orduan bai, eskertzeko da. Bueno, ba, hori, eskerrik asko ate, mendik pasatzagatik, eta laister beste bideo berri batean topatuko, gea? Bai, mami esker, zuri, aio! Hau izan da dena gaurko zorduan. Gustatu balin bazaizue, gogoratu ate jarraitzea eta ba, bere sare sozialetan ikustea noiz egiten ditun zuzenekoak eta noiz egiten ditun gauzak. Gero kontuan neuki baitare, bai lehen esan bezala, bai YouTubeen eta baita Instagramen ere topatuko dituzuela elkarrizketak suelto, ba, nahi balin baizue lagunei pasa edo dana lakoa, pues, horreukiko dituzue. Eta hori, urrengo astera arte. Ondo izan.